Nik Kanada, guen dela ia 35 urte etorri nintzen. Eta garai haietan indituak ezian inunen ikusten. Osea, kalean ere ez. Eta ni nire osabai galdetu nion. Eta indituak Kanadan, zer? Ni sentitzen nuen benetan hori hor harreman handiko gauza zala. Eta esan zian, keba, horiek ja hiltzen nahi dien herri bat da, joen ohiturak ja ez dia gorko egunekoak, hizkuntza ere galtzen nahi dia. Baina ni banekin txiki-txikitatik eskola eta junda berdina esate ziatela, ez da? Hizkuntza, euskalduna, hizkuntza galtzen nahi zala. Eta ni banekin hitz egiten nula. Eta orduan esaten duen, hemen gehiago dago. Eta horrela Douglas ezagutu nian, indigena mundu hau ezagutzen hasi nintzen. Eta orduan konturatzen hasi nintzen, zenbat gauzetako berdin kizunak euskal gendun. Lehenengo gauza zen hizkuntza, ezta? Hizkuntza landu beharra. Eskolak nire gurasoak esate ziaten txikiak zianean euskara hitz egiten balin bazuten zigortuak zirala, ezta? Eta hemen ere berdina gertatu zitzaien, urte guain dela Douglasen edadekoekoin. Egen euskara hitz egiten, egen hizkuntza hitz egiten balin bazuten, izugarrizkoak hartzen zituzten eta debekatua zen. Bai bere hizkuntza hitz egitea, bai bere ohiturak jarraitzea, eta batez ere bere espiritualidadea edo bere biziera aurrera matea. Eta gauza edanak guk, naiz eta hain forte sentitu, guk ere bizi izan ditugu. Eta orduan izugarrizko anai-arreba ginala, ez da? Eta hasieran kanadiarran esan nahi nula pentsatzen nun. Baina gero Kanadak hemengo indigenak nola tratatzen dituen ikusita, segituak konturatu nintzen ezin itzala ni kanadiarra izan, ezin itzala kolonizadore bezala horren partaide izan. Eta orduan ere harremana bihurtu zen inditar kulturan, inditar politiko aldekin, euskaldun bezala nola lagundu genezakegun.